Uretatik ez banoa ere, sinetsi da zue, ibaitik noa. Ze zapaltzen dudan lurra eta bidean baztertzen ditudan adaxka guztiak izaki konplexu baten zati dira. Zuhaitz eta landare guzti hauek ere ibaia dira. Bere gorputzaren zati, bere hankak, bere besoak, bere azala, ibaiaren ilea. Ibaia osatzen dute urak berak, ibilguak, eta ibaia da berau janzten duen landaredia guztia. Hauxe dugu herriberako basoa. Naturala baldin bada, gure ingurune honetan bederen, lizarrek, altzek eta landare txikiagoek ere osatuko dute baso hori. Baso horrek guztiak eta bertan bizi diren animalia orok egiten dute ibaia. Herriberako basoari esker ibaiak bere ekosistema naturalari eusten dio, eta horri esker bizi dira inguruotako animalia eta landare espeziak. Ibai ondoan bizi diren pertsonen bizitza kalitatea ere hobetu egiten du. Zuhaitzen itzalak babesa eskaintzen die ibai ertzak maite dituzten animaliei. Itzal horrek berak gainera, ibilgua babesten du, eta udan ura freskoago egon dadin laguntzen du. Ez dezaguna antzi, uraren temperatura zenbat eta altuagoa izan, orduan eta oxigeno gutxiago daukala eta zailagoa dela bizitza bere baitan. Eguzkiak uretan gogor jotzen duenean, ugaldu egiten dira oxigenazioa murrizten duten ohiko algak. Ibai osasuntsuak bertako landarediaren itzala behar du, aterpe babesle eta freskagarria. Baso horren erroek herriberaren ikadurari aurre egiten diote, lurrari eusten diotelako. Gainera, inguruetatik datozen uren filtrazio lana ere egiten dute, ez usteko gogaikarriren bat saihesten lagunduz. Hortaz, berezkoa duten herriberako basoa kenduz gero, ibaiei zer gertatzen zaien asmatzea ez da zaila. Igadura handiagoa, uraren temperaturaren igoera, ibaiko bizitza mehatxatuta. Eta horri, espezie inbaditzaileen etorrera gehituz gero, Floridako Galapago hau bezala, edo karramarro honen gisara, egin kontu. Horretarako ari gara lanean, hau gerta ez dadin.